Patxi Ansola Erkiaga. Lekeition jaio nintzen ni, enerun 29an. Asko zen, po, bildurtuko zea. Noiz gaixo nintzen esaten zuten. Zin joaten nahi. El 5 de mayo de 1917. A ber, kontua zaizu. Haien anaxak juntzien itsasoz alde zuen hemen motor batian. Eta aita berriz kamioi batian, nonbait ama ikusi nahi zuen jun baino leheno eta ez zuen baloriko etxea juteko, o baserrira isotzeko. Eta zean pasa zan, kamioian. Eta hoxe jun zien Mundaka. Eta gero ni Mundakako gauza gehiago dakit, gerra den mokua. Ateatzen nintzen, haurrakin, Esteban Txokin ateatzen nintzen, eta etxe andrie hasi zen aita eta mahai launtzen soruen. Sí, zergatik zien nekazariek. Ni lagun batekin joan nintzen, are Bermeon zegoen, eta batea jun, de buelta bat eman genuen, da bileu ginen aite eta bere lagunekin. Eta zebilen abioi bat gain goizen eta esan zin, abioi hori bat ez zak gustatzen. Esan eta jun zaitezte etxea. Jentie, oh, oso triste zon. Bai, Gerniken asko, pasatu zen etxe asko, gelditu zien de pena. Arratsaldean jute ginen. Bai. Ba, geunden gu, bueno, junen gogea zan gendun. 4:30 daukezute trena, horraz ez dakit seguru, noiz hasi zan. Oi ama, beti abionan hotza pasatzen zen, bai, eta, bai, hobe abiona, buah. Ni izutu inigo eta belarriek itxi. 4:30 daukezute trena, eta jun zaitezte, hobe ez dute jutie. Ez zat gustatzen bat ere abioi hori. Gure ontxegu ez. Haize goinez zaitez hemen zea, recorrido kuadrille, da, haize, esan, gero esan zuen, kaminuen ametrailatzen hasi zila, da pino hartin sartu zila. Eske, gaunden, por ejemplo, kasarillo bat izendu balitz, Gernikati, aparte xamar, biletzon Gernikatik hasi onduen. Eta horrengatik pasatu nuen asko. Ba, ahora, jak, osea, akordatzen naiz nola jaisten genuen koltxonak, eta ganaduendako jana, eta dena. Bai. Eta ginuken zakabien ganaduek. Bai. Trenea ez ginen nahi hau, 100 metroa genduken. Holaxe, zea, ez da. Da, ez ginen nahi hau. Ja lehenengo bonbie, eta Alpuen zeuen fabrike zahar bat, baina zeukeben enge refugizue. Ez zan fabrikie, refugizue luze, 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 luzie, bajue eta gainera zean. Hola, nola esatea. Hacia media tarde se dio la orden de retirada de todo el norte de Marquina a nosotros. Pero Marquina, la retirada del norte fue hasta Peñalemona o por ahí, no sé. Y llegaba hasta Acarregui, hasta Barrica, ahí es donde terminaba. Y ahí nos dieron a media tarde la retirada. Y ahí, es más, hasta fuimos sin bandera. La bandera se guardó porque no sabíamos la retirada cómo iba a ser, y la bandera, la bicrucífera, se guardó en un caserío de allí. No la guardaron. Bum, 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 bum. Taka, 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 taka. Bom, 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 da. Gero, isilera on zea bat, pusketa bat. Da nik jun eteie, ah, atzea berriz. Bum, bum, bum. Da erten gendu nien handiken, 8:00, bai, 3:30etatik, 3 ordu terdi egin zen. 7:45 gutxi. Porque tuvimos que bajar a Carregui, subir el otro monte, que está en el de Santa Eufemia, cuál es el que va, bajar a Lekeitio. No, no es broma eso, ese paseíto. Y ir cargados, como íbamos, que si con el fusil, con esto, ¿cómo se llama? La mochila, el, esto, el fusilaje, cargado de balas, de peines de balas, y cuatro. Y 4 granadas que llevábamos, que esa era toda la munición que teníamos allí arriba en el frente, y con eso fuimos. Gaztiei gerri azkena dala. Bai, jakin nibialeki bai, ez dakit. Gerri dala azkena. Azkena. Jakin egin behar du. Jakin egin behar du. Nei gure aitak eta amak ere, erakutsi zizkuen guri gauza asko, eta gauza bat ez zigun erakutsi, gorrotu ez. Guk ez dugu inorek gorrotatzen. Imagina gauza egin zizkuen eta lagun esan ge gainere, gero haien familiak eta zeak eta. Baina jakin bai. Jakin egin behar da ze gauzak egin zituen, porque hori ahaztutzen baduzu dana ahaztutzen zazu. Behar da jakin. Jakin bai. Preguntetan da beto, beste bueno, gauze onak, osea, ondo dauzenak, txarra dauzenak itxi bazter baten, ze igual, zertu bai, gauze onak dauzela, beste ziren. Hemen beste pasain behar dela gauza gogorrak. Ta, barkatu, hoxe. Bat ematen zein baldin baduzu, barkatu eta kito. Bai. Honen ere esatekan, zuk gorroto hori gorrotzen baldin baduzu, bat zeuk min hartuko duzu. Nik ez dakit inontzako gorrotoikan. Lo que tenéis que hacer es hablarle de todo, hablarle mucho de la familia. Les digo siempre a los hijos que no veáis una nueva guerra porque no sabéis lo que es eso. Porque no lo podéis imaginar. Porque la guerra, como te digo, aflora los peores instintos de la gente. Niri iruditzen zait zaila dala, eh? Entendiu hasi gaztiei, porque ez du ikusten. Claro, gaztiek ez du ikusten. Los tiros, efectivamente, los efectos de los tiros son también devastadores, ¿no? Eso de matar a la gente, de matar a la ahora mismo, ves la gente que matan, que matan a un hombre que sin más ni más, ¿no? Pero estos odios lo que hacen es durar, perduran y endurecen el corazón de la gente. Porque un hombre que odia, el corazón lo tiene duro y es capaz de cualquier cosa.